Twitch streaming plataforman euskara hizkuntzen artean egoteko eskakizuna jarri da martxan eta jarraian ikusiko zuen bideo honetan azalduko dizugu nola lagundu. Deskribapenean duzuen estekari klik egin ezkero ikusten duzuen orrialde honetara iritsiko zarete. Jarraian eskaerari laguntza emateko hementxe egingo dugu klik bota jartzen duen toki honetan eta pantalla txiki hau irikiko zaigu. Bertan jartzen digu iniziar sesión con Open ID Direct eta egingo dugu bertan klik. Honekin Twitchean ez baldin badaude erregistratuta, erregistratu egingo gara. Eta hementxe ikusten duzue jarri behar diren datuak. Euskara, Twitcheko hizkuntzen artean egoteko eskakizunarekin bat baldin bazatoz, lagundu iezaiguzu mesedez bideo zabaltzen. Eskerrik asko eta izan untxa!